grabatzen ari garen unean gaueko 11:04 diren honetan, bihar hasiko den binakako B serie txapelketako 12. Jardunaldiaren pronostikoak egingo ditugu. Kasu honetan, eskupilotaren inguruan izango da bideo hau ere, eta lehenik eta behin errepasa dezagun sailkapena izan ere, Eiguren eta Eskuza daude sailkapenaren gorenean 9 punturekin, 8 puntu dituzte bigarren lekuan Agirrek eta Iztuetak, 7 hirugarren lekuan Larrazabalek eta Eskirozek, 6 De La Fuentek eta Bikuñak laugarren lekuan, 5 Zubizarretak eta Ugartemendiak eta Espositok eta Gaskuek, 3 Salaberriak eta Arbizuk, eta puntu bakarrarekin dira Alberdi bigarrena eta Morga Etxebarria bat ere aukerarik gabe. Lehenik eta behin, jada, zelebrekeria batekin hasi behar dugu jardunaldia izan ere, Ekain Lizeaga Astigartarrak bihar egingo du debuta Amorebi eta Etxanon, baiko enpresarekin jada urte batzuk badaramazki aurre kontratuarekin, Aimar Olaizolarekin asko entrenatutako mutila, zaildutako mutila jada, eta Alberdi bigarrenarekin jokatuko du Morga Etxebarriaren lekuan, berriz ere Morga Etxebarriak arazoren bat edo izango baitu. Eta aurkari De La Fuente eta Bikuña izango dituzte, esan testu inguru ona egokitu zaiola uste dut Ekain Lizeagari, txapelketako partida bada, baina presiori gabekoa, jada Alberdi bigarrena eta Morga Etxebarria bikotea matematikoki kanpoan baitira. Eta, debut polita, behar bada inguruko entzat eta ez debutik erosoena, esan baitu gaur egin dioten elkarrizketan, ETBn egin dioten elkarrizketan, orain dela 4 bat egun edo esan ziotela debuta egin behar zuela, bazekien bera izango zela hurrengoa, baina oraindik ere denbora pixka bat beharko zuela iruditzen zitzaion, baina erabat botela asterrean etorri zaio, eta ara, bihar debutatuko du Amorebi eta Etxanon, esan bezala De La Fuente eta Bikuñaren aurka, eta hauek irtengo dira favorito. De La Fuente eta Bikuña oso txapelketa ona egiten ari dene bikotea, beti gora dijoana esango nuke, Inigo Bikuña atzean nagusitzen ari daia norgehiagoka gehienetan, eta bihar gainera oso norgehiagoka polita izango dugu atzeko kuadro horietan, batez ere bi jotzaieren artean, Bikuña eta Lizeaga, biak ala biak oso jotzaileak baitira, eta 6 punturekin dira De La Fuente eta Bikuña. Alberdi Morga Etxebarria bikote titularra jada ez du aukerarik sailkatzeko, eta irabazi ezkero egoera politean jarriko litzake Nafarrak eta Gipuzkoarrak osatutako bikotea, bigarren postutik noski Agirrek eta Iztuetak egiten dutenaren menturan puntu bakar batera, eta Larrazabal eta Eskirozekin hauek ere, gutxiago izango lukete, puntu bakar batera, beraz, De La Fuente eta Bikuña favorito lehen norgehiagoka horretan. Larun batean Labriten Bakaikoak eta Ugartemendiak Mata eta Arbizuren aurka jokatuko dute. Bakaikoak Zubizarretaren lekuan jokatuko du, eta Matak berriz Salaberriaren lekuan. Hemen Bakaikoa eta Ugartemendia hartu behar dira favorito. Gorka Ugartemendiak egia da lehengo astean ere galdu egin zutela, baina pixkanaka itxura hobea ematen ari da Alkizako atzelaria. Gogoratuko dugu txabelketa hasiera oso ona egin zuten biek ala biek, gerora pixka bat erregulartasun hori galdu zutenean Ugartemendia ere konfiantza handirik gabe ikusten genuen, baina gerora berriz ere asentatu da, oraindik ere asko dauka zuzentzeko, baina favorito izango dira larun batean, hain segur. Eta hain zuzen ere lehen itzulian Matak jokatu zuen Zubizarreta eta Ugartemendiaren aurka, kasu honetan partida hori xeatu egin zituzten, Zubizarretak eta Ugartemendiak 3-an utzi zituzten, Mata eta Arbizu egun hartan Iruñeko Labriten, eta favorito irtengo dira, bai. Eta ze egoeratan geratuko lirake, De La Fuentek eta Bikuñak demagun galduko balute, eurekin berdinduta, eta bigarren posturako bat ere aukerarik gabe, baina playoffak jada finkatu egingo lituzkete playoffetara behintzat sailkatze hori.
Idiazabalen larunbatean ere Larrazabalek eta Eskirozek Esposito eta Gaskueren aurka jokatuko dute. Hemen Larrazabal eta Eskiroz irtengo dira favorito eta demagun Agirrek eta Iztu eta galtzen dutela eurekin berdinduta geratuko lirateke eta Igurenek eta Eskuzak ere galduko balute eurekin eurengandik puntu bakar batera, hau da, lidertzatik puntu bakar batera. Eskirozek lehengoan sekulako norgehiagoka jokatu zuen Jakarekin batera Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, Larrazabal ere pixkanaka asentatzen ari da, naiz eta aurrekoan galdu egin zuten, benetan emaitza bat ere espero gabeko emaitza ikusi genuen, De La Fuente eta Bikuñaren aurka, baina hala egokitu zen, Bikuña sekulako norgehiagoka egin zuen eta Salaberri ezinean aritu zen atzeko kuadro horietan, baina hemen Eskirozek atzean dominatu egin beharko luke, Larrazabal aurrean Esposito baino gehiago bada, baina hala ere jokatu beharreko norgehiagoka eta Espositok eta Gaskuek irabazita, baina da playoffak ere bermatu egingo lituzkete. Eta azken norgehiagoka liderren artean izango da, Eiguren eta Eskuza dira lider, eta Agirre eta Iztu eta bigarren, eta bi hauek jokatuko dute hemen Eiguren eta Eskuza hartuko ditute favorito, oso txapelketa gona egiten ari dira, jada lehen bi postuetan iaia sailkatuak leudek, matematikoki sailkatuak leudeke, irabazi ezkero, baina egia da atzean lehia polita izango dela, batez ere Iztu eta asko zuzentzen ari delako, azken norgehiagoka hauetan Eskuzari oraindik ere partidaren fase batzuetan kosta egiten zaio, baina atano hirugarrenean jokatu dituen norgehiagoketan asko jokatu izan du Eskuzak, eta horrek aurrean Egigureni abantaila handia ematen dio, tantoak amaitzen finari baita Azpeitiarra eta sekulako txapelketa jokatzen ari da gainera eta bola dago zonean. Hauxe beraz, esan beharrekoa hurrengoan. Gehiago izango duzue, bitartean ongi izan agur.